Jon Zikinen ipuina irakurriko dizuegu. Behin batean bazen Jon izeneko mutil narrats bat. Beti zikin ibiltzen zen eta horregatik Jon Zikin deitzen zioten guztiek. Jon Zikinek ez zuen goilar edo sardexka erabiltzen jateko. Hatzak platerean sartu eta mauska jaten zuen ume txikiek bezala. Faborez, Jon, ez ditzazu makarroiak atzekin jan, erabil ezazu sardexka, esaten zion amak. Jo, ama, atzekin janda goxoago dira makarroiak. Erantzuten zion Jon Zikinek. Kalera irteten zuenean, topatzen zituen putzu guztietan sartzen zen Jon Zikin. Eta hantxe ibiltzen zen lokatzetan plasta jolasean. Eta noski, zapatak eta arropa lokatzu zikin eginda etxeratzen zen. Non ibiltzara, Jon? Egiten zion herri eta ama, hain zikin ikusita. Putzuetan jolasean, ama. Erantzuten zion Jon Zikinek. Ea, erantzi arropa horiek eta hartu baineran, esaten zion orduan amak haserre samar. Ez, ama, bainera ez. Erantzuten zion negarrez Jon Zikinek. Izan ere ura ez zitzaion batere gustatzen, eta xaboiak izua ematen zion. Urak busti egiten du, ama, eta xaboiak begiak erretzen dizkit. Horrela ibiltzen zen beti Jon Zikin, batzuetan zikin eta besteetan zikinago. Behin bere egelan zegoen Jon Zikin, narratz eta hankaz gora zeukan beti bezala. Liburuak lurrean botata, paperakan eta hemen sakabanatuta, jostailu guztiak puskatuta, paretak zirriborroz margotuta. Orduan maitagarria sartu zen Jon Zikinen gelara eta zer esan zion. Baina, zer hau? Tira, nik lau txukundu behar dut eta bitartean, zuzoaz lorategira zure nahiarekin jolastera. Nik ez dut nahi ariketan. Esan zion Jon Zikinek harrituta. Bai baduzu, eta orainik ez badakizun orden, lasai. Berak azkar asko ezagutuko zaitu eta. Tira, zoaz, esan zion maitagarriak. Jon Zikin joan zen lorategira eta katzetan jolasean hasi zen. Handik pixka batera katagorri bat azaldu zen adar saltoka, eta hortzekin kris eginez Jon Zikini begira jarri zen. Kaixo katagorria, zoaz zara nire naia? Galdetu zion Jon Zikinek, katagorria zerratu egin zitzaion orduan. Ni zura naia ez da pentsatu ere, nik ilia garbea eta txukuna dut, eta zu zikin eta narratza zara. Esan zion katagorriak, eta saltoka alde egin zuen handik. Erosago txori txiki bat etorri zen egan, eta txio txorrotxu eginez Jon Zikini begira jarri zen zuaitz adar batetik. Kaixo txoria, zoaz zara nire naia? Esan zion haserre txori txikiak. Galdetu zion Jon Zikinek. Ni zura naia ez da pentsatu ere, Esan zion haserre txori txikiak. begia zen garbi eta txukun dituen nik lumak, zu berrik zikin zaude. Eta hori esan ondoren, egan joan zen txoria. Handik pixka batera, katu dotore bat azaldu zen. Etxeko teiliatura igo eta miau eginez, Jon Zikini begira geratu zen. Kaixo katua, zoaz zara nire naia? Galdetu zion Jon Zikinek. Ni zura naia ez da pentsatu ere. Esan zion haserre katuak. Ni txukuna eta apaina naiz, egunero garbitzen dut neure burua. Zu berriz ez zara inez garbitzen, zorritxo alakoa. Eta hori esanez, lasterka alde egin zuen handik. Jon Zikinek jolasean jarraitu zuen lokatzetan. Halako batean, txerri bat azaldu zen korrinka. Eta lokatzetan eseri zen Jon Zikinen ondoan kurrin eginez. Jon Zikinek ez zion ezer esan. Eta bizkarra emanez beste aldera begiratu zuen.
baina txarria hizketan hasi zitzaion. Kurrin, egun ona naia. Esan zion txarriak. Ni ez nahi zure naia. Erantzun zion petral Jon Zikinek. Txarriak barre egin eta hala esan zion Jon Zikini. Kurrin, bai horixe. Zuk zer uste duzu? Nik ez ditudala neure familiakoak ezagutzen ala. Gezurra. Esan zion Jon Zikinek. Kurrin, txerrioi asko gustatzen zaigu lokatzetan zikin ibiltzea. Zu ere lokatzetan zaude zikin eginda. Beraz, ni txerria baldin banaiz, zu ere txerria zara. Ea egin kurrin ni bezala. Ez eta ez. Nik ez dut txerria izan nahi. Esan zuen negar Jon Zikinek. Eta lokatzetatik irten eta etxera joan zen korrika. Bere gelara sartu zenean maitagarriak txukun utzi zuela ikusi zuen. Begiraztin txukun eta garbi utzi dizudan gela, Jon, esan zion maitagarriak. Jon Zikinek ez zion ezer erantzun negarrez jarraitzen zuen. Orduan maitagarriak esan zion. Zergatik egiten duzu negar, Jon? Ez alzizu gustatzen zure anaia? Txerria ez da nire naia, nik ez nahi txerria. Erantzun zion negar Jon Zikinek. Maitagarriak lastan egin zion Joni goxo. Hori zure esku dago, Jon. Zeuk aukeratu, zer nahiago duzu? Orain arte bezala zikina izan eta txerriarekin joan, ala nirekin etorri garbia izaten ikastea. Zurekin joan, nik ez dut txerria zen nahi, ez dut kurrin egin nahi. Esan zion Jonek. Eta hala Jon Zikin maitagarriarekin joan zen eta garbia izaten ikasi zuen. Handik aurrera garbi eta txukun ibili zen Jon, eta inork ez zion gehiago Jon Zikin deitu. Ala bazan, ez bazan, sartu zeure buruko kalabazan.